Maiatzaren bederatzean, Europaren egunean, Europar batasuneko eguna ospatzen dugu gaurkoan. Gipuzkoa Europarra da. Europa sentitzen da eta Europar batasunaren gandik eta batasunerako gaude. Eta Gipuzkoako foru aldundiak hori ospatu nahi du eta alaber, dei egiten dio Gipuzkoako gizarteari gauza bera egitera. Porque hace hoy 67 años, en una Europa devastada por la Segunda Guerra Mundial, La declaración Schuman, que hoy conmemoramos, ponía voz, marcaba el objetivo y daba el primer paso de este largo camino que es el proceso de integración europea. Reivindicamos como nuestros los valores que inspiraron esta declaración, la paz, la libertad y la solidaridad, y reconocemos que contribuyó a superar las heridas de la Segunda Guerra Mundial. Pero no podemos dar nada por sentado. La paz no es una cosa hecha sino un valor por el que hay que seguir trabajando día a día, lo que requiere de sociedades abiertas y al tiempo seguras. Gaur orduko Europaren balio sor sailgeak ditugu. Eta Europa kovatazuneko era guille politiko en compromiso aberta balio oier mantentzeko. Europa Co era kundeztatik, eta tokiko era kundeztaraiño. Paristik, Erroma, Maastricht edo Amsterdametik igarota, Europar batasuna sortzeko prozesua etorkizun baketxo baldortzeko nahi partekatuaren xede da. Solidaritatearen, justizia sozialaren eta demokraziaren baliotan oinarritutakoa. Eta mailaz mailako integrazio prozesu baten bitartez burututakoa. Eta Gipuzkoak orekaren eta berdintasun sozialaren lurralde den aldetik La Unión Europea es ante todo un proyecto de convivencia y colaboración que avanza gracias al esfuerzo realizado entre generaciones, entre regiones, entre países y precisamente por ello necesitamos más Europa Una mayor integración no significa uniformidad sino ser punto de encuentro entre diferentes la suma de la diversidad y el respeto a la voluntad de los pueblos que componemos Europa Como señala el lema de la Unión Europea unidos en la diversidad. Egiaren unea da. Europak etorkizuna du proiektu partekatu gisa. Herriaren borondatezko atxikementuan oinarritutako proiektu gisa. Askatasuna eta demokraziaren alde lan eginez, hoiek baitira funtsezko oinarriak. Sinetxita giza eskubideak, justizia eta berdintasuna bere indargune handienak direla. Europako lurraldetako bat garen aldetik, gure esku dagoen guztia egingo dugu, proiektu komun horren etorkizunaren alde. Eskarrik asko.